Lagun eta familia, eskerrak zuei, egingo dugu gube, kriston ekitaldi, saiatuko galagu, gustatzen denoi, espero gozatzea, zegoen adiari. Espero gozatzea, zegoen adiari. Itzalezkoa dudik, gaur egon ezina, zuek nien txutea, da azte zina. Egin nahiko genuke, saioa txegina. Abestuko ditugu, orain bertso bina. Gaur ondo pasatzeko, dut kriston gogoa, bertso ez gozatzeko, handia asmoa. Entzunez espero dut, esatzea loa, adi egotea da, orain minimoa. Kaixo lagun guztioi doztuko akara, bertsoak botako dugu barreta algara, oso ondo pasatzera etorri baitara, Bulergo lokalean ondo egon gozara, Bulergo lokalean ondo egon gozara. Kaixo ikasle lagun, zelan gauzaudete, doztuko akara eta gaude bertsoz bete, amabi urte ditugu gara oso gazte, baina gogozku gatoz gaudi oso potente. Kaixo guraso lagun, gatoz deustutigu, bertsoa gotatxera hori da helburu. Super ondo pasatu guk espero dugu, ba honi hasiera emango diogu. Ba honi hasiera emango diogu. Deustuko aldea da denatan onena, ta zuena baizik da guztietan txarrena. Alde deustu harrak du bikainaren zena, zuen alde txusia ematen dipena. Deustu ez da polita ematen dupena, nazka badia data da bilbon problema. Beste aldea berriz ikusgarriena, horregatik da salma alde oberena. Deustun bizi naiz eta gopeta hartzata, abizatuko dizut ez taldea kaka. Martzoan jaiak dira ez dakiz edata, horregaitik da deustun nire alde oberena. Naiz eta gure bilbo bitxatuta dago, dimaitatu izan dut askoz begiago. Deustu darri txikia bilbo handiago, horregaitik Bilboko aldea nahiago. Guaitza ezin guratu, baino gitziago, zikina dago lurrak edota gehiago. Ezin dugu sinistu jendea hemen dago, horregaitik Deustuko aldea du nahiago. Ole! Beste aldea dut ni maiteko gehiago, horni jaio bai nintzen ta san mamez dago. Deustu ez dago txarto, laguna bai dago, baina lehen bezala gure aldea nahiago. Nik dut gustuko Deustu da ezagunena, gustatzen zait pilo bat gainera zarrena. Ez dakit badakizuen munduko berena, beste aldeak berriz ematen ditena. Nahiago dut nin Bilbo da ezagunena, gainera ere data munduko berena. Gustatzen zait pilo bat da mereziena, Deustu aldea berriz ematen ditena. Deustu aldea berriz ematen ditena. Ibaiko beste aldea da noski txarrena, oso handia dena autoak dituna. Hori ez zait gustatzen, ez da bere izena, nire Deustuko aldea noski da berena. Nire Deustuko aldea da noski da berena. Beste aldea nahi dago eraikin alaia, Atletik talde honena ez da oso zaila, Domekan gu daukagu futbolaren jaia, asko dut nik gustuko San Mamés zelaia. Asko dut nik gustuko San Mamés zelaia. Deustuko alde hau da nire gustuena, primeran pasatzeko dozena berbena. Gainera zati hau da eguzkitzuena, berriz beste aldeak ematen ditpena. Berriz beste
txarto dago, beti alboko idian, gehienak daudela langabe aspaldian, eguzkiak emate hemen gozatian, bestean ez du eman udazken guztia. Bestean ez du eman udazken guztia. Zuek ez azpertzea daukagu helburu, etzean egon behar amarrak inguru. Berandu egin zaita joan behar dugu, guk ondo pasadugu zuk ere seguru. Guk ondo pasadugu zuk ere seguru. Zerako bizitza da, ez nago ezala. Ez du importa ezer, ez izatea jai. Bikain pasatu dugu bertsoa da zogai. Bikain pasatu dugu bertsoa da zogai. Ondo pasatu dugu bagoaz etxera. Orain helduko baita bertsoa maiera. Kaluzatzen bagara ez goaz aurrera. Gu berriz entzuteko duzue aukera. Gu berriz entzuteko duzue aukera. Agur ikusle lagun ondo pasadugu. Gure bolko guztia bota dizkizugu. Orain etzera goaz logura dekogu. Ondo pasadozue zeuguru gaudegu. Kantzauta gaudi bagoaz etxera, zapatilak enguta sofa motatzera, mila banoa kalera, aizea hartzera, berandu heltzen bana izbronka entzutera. Berandu heltzen bana izbronka entzutera. Gure txikiak ze onak diren, kalitatea da hori. Lehen biderrez improvisatuz, hemen da deustuko arrobi. Nerbixuekin astuko jaku, errimak eiten askori. Guka bestean ez usta uarren, zuek beti emontxalobi. Guka bestean ez usta barren, zuek beti emontxalori. Jende aurrean kanta talotxak entzera, beldurra astu ala improvisatzera. Disfrutatzera guazen entzunta bestera, ona etorri gara ondo pasatzera. Hora daukagu gustuko musika, alaia da askotan eta askotan polita. Txarto ateratzean banoa korritaka, baina lehengo orain egingo bizita. Niri gustatzen bazait eitea kirola, futbolean ez naiz ona eta ez dut sartzen gola. Irakasleen greba ez dago eskola, segurunik dudala euskaldun odola. Segurunik dudala euskaldun odola. Holtza gainean nik beti dut probleman, bertsolari artean beti naiz azkenan. Abestu hasi berri azten zain bai dena, holtza gainean ni beti naiz naizena. Holtza gainean ni beti naiz naizena. Zagun izan gura badozu, badeko zuz mila era. Bertsolaritzak nire mondozta, nizko naizateko aukera. Ta ez gaur egun komertzial danak, gure jaztintzu berbera. Enuke inoiz iritsi gura olakoa izatera. Enuke inoiz iritsi gura olakoa izatera. Izki mordua eta nabili pentsatzen maitasunean, ezin dut banik kendu burutik
Mate suspendidu egin duta, arduratu naizai ama. Ikastekonik eman ituen, arratsalde eta lana. Orainan bar naiz, dena kontatzen, nire amatzoren gana. Alarma itzali eta buelta eman, hori da egin nahi dudana. Izki mordua eta nabilne, pentsatzen maitasunean. Matematika eta zein kelez, barrezka da bilenean. Penkatuko dut dudan guztia, segitzen holan azkenean. Burua beste non izaten, dut klasean nahuenean. Aldugu improvisatzea. Klasean ez baina oin, hemen kantatzea. Tapeio Jose Pegas, aize matal gara. Klasean nagolako, nigaz dau algara. Ibaiaren zealek ematen du pena. Dudarik abezan, deustu da honena. Ta gustatu alzaizu, zuri gaurko aukera. Hemendik joango gara, astiro aurrera. Klasean biurrita, hemen zaz formala. Ona etotxean bai, nik indot txipa bere ala. Barre gehiagi daude, alzaude nerviosa. Bai baina bukatzean, eukiko dut goza. Beste ronda bat balen, eta hau da azkena. Nire partetik bentzat, hau izan da dena. Eta ultza gainean, alzaude gustora. Nahiago dote hon bai, nik aldapan gora. Zaren abestia kantauko aldu. Lehenengoz bukatzea daukagu elburu. Mulerren denok batu bagara, berriz aspaldiko partez. Jada guztiok abestu dugu, kriston gogoz eta artez. Egin ditugu bertzo guztiak bota ditugu indarrez. Deustuko jaiak orain izan da, jaira animatu zaitez. Lehenik zorionak hartzearen parte, dena bukatu da eta arnaztu berarte. Ikusi nahi zaituzte, teben urte zurte. Agur bero bat eta urrengo urte arte. Agur bero bat eta.